Egunon eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Aitortu behar dut irakasle izan arren eta unibertsitatean talde handiak izan arren bertigo apur bat ematen duela hemen egoteak. Eta, saiatuko naiz alik eta ondoen planteatu nahi ditudanak planteatzen, bat ere katedra esartzeko asmorik gabe, proposamena dira, gogo eta eragiteko pentsatutakoak, zalantza eta apaltasun guztiakin planteatutakoak, eta amaiera aldera tarte bat utziko dugu, zeuek ere zeuena planteatzeko, zalantza, protesta, galderak eta buratzen zaizkizuen guztiak. Pasatu zaizuen laburpenean, ere tesi nagusia zein izango den ere aurreratzen da, funtsean nortasunari ematen dio nik garrantzi handia, eta zehazki 21. mende honetan iruditzen zait hizkuntzak nortasun emale gisa duen indarra bere biziko balioa dela euskararekin aurrera egin nahi badugu, eta 21. mende honetan Euskal Herriaren existentziaz hitz egiteko aukera izan badugu. Beraz, tesi horretatik abiatuta saiatuko naiz kontzeptu batzuk argitzen, adibideak erabiliko ditut horretarako, eta kontzeptu horiek oso oinarrizkoak ditugu. Kultura nola ulertzen dudanik, nortasuna nola ulertzen dudan baita, eta hizkuntzak bi horien artean ze leku duen, ze garrantzia duen, nik bere nola ikusten ditudan gauzak. Hortik joko dut eta luze gabe horretan abiatuko naiz. Kultura. Dakizunez, kultura hitza definitzea oso zaila izaten da. Ez noa definizio borobilik ematera, besteak beste nik neuk ez daukadalako. Testu inguruaren arabera, burutzen ari garen praktikaren arabera eta gehiago hurbilduko gara definizio batera edo bestera. Baina hala ere ideia batzuk eman daitezke. Kultura hitzaren inguruan adiera nagusi bi daudela, esango nuke modu oso labur batean. Lehenengo adieraren arabera kultura litzateke, 19. mendeko autore britainiar batek definitu zuen bezala, inoiz pentsatu eta esan den hoberena, alegia kultura maiuskulaz esaten duguna, kultura parekatzen da ezagutzarekin, kultura parekatzen da jarduera artistiko, intelektual, zientifikoekin, kultura adiera horren arabera pertsona batzuk oso kultoak dira, kultura handikoak, hizkuntzak ere kultur hizkuntzak dira, beste pertsona batzuk inkultoak, kultura gutxikoak, kultura gabekoak, hizkuntza batzuk ez dira kultur hizkuntza, hori litzateke adieretako bat. Danok ezagutzen duguna eta testuinguru ezberdinetan danok erabiltzen duguna. Bigarren adieraren arabera kulturak zentzu soziologikoago bat hartzen du, kultura bizimodua da. Hori da ulertzen duguna, esate dugunean herri baten kultura, euskal kultura, Australiako indigenen kultura, eta abar. Adiera horretatik adibidez ez dago esaterik inor kultura gutxikoa denik edo inor inkultua denik. Denok dugu kultura bat. Orduan, adiera guztiz ezberdina da. Zentzu horretan, kulturak adierazten du funtsean bizimodu osoa. Eta gerotxoago aipatuko dudanez, kultura litzateke natura ez den guztia. Ni soziologoa izanik bigarren horretatik abiatuko naiz. Bestea alboratu gabe, bestea oso presente dago gure eguneroko praktiketan ere bai, eta besteari ere erreferentzia egingo diot. Laburtzeko bigarren adiera kultura modu soziologiko antropologikoan ulertuta. Funtsean zer esango genuke, kultura natura ez dena da, alegia. Pertsonak animalia gara, animalia garen neurrian zena daukagu, instintua daukagu, esama genetiko bat daukagu, eta zenak esaten digu, egoera ezberdinetan, nola jokatu behar dugun. Hori berezkoa dugu animalia garen heinean. Baina horrez gain, gure errealitateari aurre egin ahal izateko, eta errealitatea maila ezberdinetakoa da, errealitate fisiko batean bizi gara, errealitate sozial batean bizi gara, ez gara bakarrik bizi, eta barneko errealitate bat ere bizi dugu. Errealitate
hirukoitz horri aurre egiteko pertsonek garatu dugu kultura ditzen duguna. Alegia, jokatzeko, pentsatzeko, ezagutzeko, definitzeko, adierazteko eta gauza asko egiteko sistema bat. Oso orokorrean esan da, gero gehiago zehaztuko dut. Horretarako kultura garatu dugu. Testuinguru fisiko batean bizi bagara, jakina moldatu beharra daukagu testuinguru horretarako garatze ditugu praktika batzuk, nola landu lurra, nola babestu hotzetik, nola babestu egusitik, eta abar, eta hor badoa kultura bat sortzen. Kultura hori transmititzen den heinean, bilakatzen da kultura, bestela norberaren kultura da, baina transmititzen ez bada norberarekin doa zulora. Transmititzen bada ordea, talde baten kultura bilakatzen da. Eta horrela bagoaz, kultura bat garatzen. Eta horrek egiten gaitu pertsona, animalia gara, baina pertsonak ere bai. Alegia, zenaz gain badaukagu kultura. Animaliek ere, batzuek badute, beren kultura. Garai batean pentsatzen kultura da zala bakarrik pertsonera. Gaur egon badakigu animaliek ere gauzak ikasi egiten dituztela. Baina, jakina, gainerako animalien kasuan kulturak duen lekua eta gurean duen lekua oso ezberdina dira. Gurean oso garrantzitsua da. Guk, segurazki, zen hutsarekin eta kulturarik gabe nekez biziko ginateke inongo testuinguru fisikotan. Nekez, kultura beharko genuke. Animaliak ordea, nola edo alazenarekin moldatzen dira hobeto txartoago, baina hobeto moldatzen dira. Bueno, beraz, kultura oso modu harinean esan da nik horri deitzen diot. Hau da, errealitateari aurre egiteko garatzen dugun sistema oso horri. Hau, sistema hori, lehen esan duan bezala, norbera garatzen du, pertsone garatzen dute, eta gero transmititu egiten da. Orduan gu bagoaz ikasten, bagoaz hori barneratzen, eta horri esker bagoaz gure realitateari ere aurre egiten. Transmisiorako zeinuak erabiltzen ditugu. Hau da, kultura hori transmititu zeinuen bitartez transmititzen dugu. Orduan kultura alde batetik da sistema hori, baina kultura da, modu operatibo batean esan da, kultura da sistema hori transmititzeko erabiltzen dugun beste sistema bat adierazlea dena. Eta hau adibide batez azalduko dut. Adibidea, Jesus Ibañez soziologoari hartu nion hitzaldi batean, eta oso... Adibideak oso ondo adierazten du zer esan nahi duanik kultura sistema adierazlea dela esaten duanean. Ardezagun, ez dakit nongo induzketetan aurkitutako ontzi hori. Ontzi hori, duela 3.000, 4.000, 5.000 urte egin zuten, bereziki, edo ustez, elikagaia gordetzeko. Printzipioz beste funtziorik ez zeukan, beste balio funtzionalik ez zeukan elikagaia gordetzea baino. Hala ere, zerbait adierazten du. Zerbait adierazten duela, baino zuzenagoa izango litzateke esatea, guk adierazi bat ateratzen dugula, edo adiera bat ateratzen diogula horri. Esan nahi dut, ontzi hori egin zuenak ez zuen horrekin ezer adierazi nahi zuen ura edo elikagaia gorde, beste barik. Baina guk, eta garai hartan ere, gainerakook adiera bat ateratzen genion horri. Adibidez, talde batean onelako 15 bat zeuden eta alboko taldean bakarra argi zegoen talde bat aberatsagoa zela bestea baino. Hori izan bere garaian hortik atera zitekeen adiera bat. Gaur egun beste adiera batzuk ere ateratzen ditugu. Hau neolitikokoa da. Beraz, garai bat adierazten digu. Edo ezagin nongo herrikoa da, herri bat adierazten digu. Eta bat, orduan, printzipioz ez du balio adierazlerik berariaz eman da, baina adierazi egiten du, edo adiera ateratzen diogu. Esangura osatzen dugu guk horren aurrean. Beraz, hemen daukagu lehenengo ontzi bat. Bigarren ontzi honetan, hau ja, ez da horren zarra naiz eta mende asko dituen, bigarren ontzi honetan egileak balio funtzionalaz gain erantzi zion balio simbolikoa, alegia balio adierazlea. Egileak nahi izan zuen, segurazki likidoa gordetzeko, ontzi bat egin, baina horrez gain nahi zuen zerbait adierazi. Zer nahi zuen adierazi? Bueno, kasu horretan igual edertasuna nahi zuen adierazi, edo ideia mitiko bat, edo jatorri bat, edo gauza asko adierazi zitezkeen olako irudiekin. Orduan, ontzi honek
balio bikoitza zeukan, batetik funtzionala nolabait esateko gordetzea eta bestetik adierazlea. Eta hirugarrenik pasatzen gara beste ontzi honetara. Ontzi hau egin zuenak ez zuen egin ezer gordetzeko, egin zuen adierazteko soilik. Gordetzeko balio lezake. Olako bat daukate etxeko egongelan eta urgentzia baten lora batzuk ipini nitzake hor, eta urgentzia handiagoan ardoa zerbitu nezake hor. Baina ez da ohikoa eta desde luego ez dago horretarako pentsatuta eta horretarako eginda. Eginda dago, ontzia izan arren, eginda dago adierazteko. Zer adierazteko? Berriz ere edertasuna edo beste edozein gauza. Beraz, bereziki balio simbolikoa du eta balio funtzional txikia. Bueno, hiru ontziak ikusita. Zer da niretzat kultura? Kultura da adierazten duena. Sistema adierazlea. Eta honek, zentzu zabal batean ulertuta, planteatzen du kultura dena dala kultura. Dena da kultura, izan ere, denak adieraz dezake zehozer. Denak adierazten du zehozer. Edo denetik atera du adiera. Beraz, printzipioz dena litzateke kultura. Bai, hori ez den oso operatiboa, ikusten duguna da, printzipioz denak adierazten du, baina gauza batzuk, praktika batzuk, obiektu batzuk bereziki adierazteko erabiltzen ditugu. Hizkuntza bereziki adierazteko erabiltzen dugu. Ikurrak adierazteko erabiltzen ditugu. Liburuak adierazteko erabiltzen ditugu. Eta abar, bereziki adierazteko diren gauzak hartzen ditut nik kulturatzat, baina ahaztu gabe gainerako gauza guztietatik, gainerako praktika guztietatik ere ateratzen ditugula adierak. Beraz, kulturaz hitz egiten dudanean, hoiek ere hartu behar ditut kontuan. Bueno, horrela planteatuta ikusten dugu baita, eta lehengo ideiarekin alderatuta hau da, kultura da, natura ez den, alegia gure realitateari aurre egiteko garatu dugun sistema osoa eta abar, ikusten duguna da, kultura ditzen dugun horretan sistema ezberdin asko daudela. Hor daude batzuk, askoz gehiago daude. Janskera sistema bada, gure janskera sistema, hor dago. Jantzi egiten gara, sistema baten, esan nahi dut, arau batzuen arabera jazten gara, gure sistemaren arabera ez da ohikoa gizonezkoeko nahi aztea esaterako, edo gure sistemaren arabera testu inguru konkretu batean janskera mota bat erabiltzen dugu eta beste testu inguru batean beste bat eta abar, hau da, sistema arautu bada, janskera sistema bada, gastronomia beste bada, artea beste bat, ohiturak, ez daude hor, baina sinismenak, lan egiteko erak, ezagutza antolamendu soziala, hizkuntza hoiedanak sistema ezberdina dira kulturaren barruan. Kultura guztiek izan dute historikoki momentu batzuetan halako joera zentripeto bat eragiteko joera, halako indar zentripeto bat eragiteko joera, alegia nolabaiteko batasun bat izateko joera. Eta orduan, historian zehar aztertzen baitugu kulturak ikusten duguna da normalean hizkuntza baten inguruan agertzen dela janzteko modu bat, gastronomia era bat, ezagutza mota bat, sinismen sistema bat, antolamendu sozial mota bat, eta barra da, kulturak naiz eta sistema ezberdinek osatuak izan, halako homogeneotasun baten bila saiatzen dira historiaren momentu ezberdinetan. Gurean, Euskal Herrian, esaterako nazionalismoaren sorrerarekin, eta ez bakarrik horrek eraginda, baina horrek eraginda baita, badago halako mugimendu bat. Hau da, euskal kultura definitu beharra eta definitu behar horretan, badago halako mugimendu bat, esateko zer den euskal kultura eta zer ez den euskal kultura. Orduan, osagai batzuk hartzen dira euskal kulturatzat, txakolina, sagardoa, eta beste batzuk ez dira hartzen euskal kulturaren adierazgarri, ardoa. Esaterako, nahiz da ardoa Euskal Herrian egiten den, eta oso ona. Orduan, esan nahi dut, holako homogeneotasun baten bila abiatzen dira taldeak beren kulturari holako batasun bat emateko. Gaur egun, hori oso problematikoa da. Gaur egun kulturaren munduan dagoen nahasmendua oso handia da. Hau da, gaur egun, horko sistemetatik esaterako, jantzi dezakegu Afganistango pastun herriak daramatzan praka hoietako batzuk, eta janari txinatarraian eta euskaraz hitz egin dan aldi berean. Hau da,
Homogeneotasun hori gaur egun bilatzea, gure garaian bilatzea, oso zaila da, oso problematiko bilakatu da. Eta horrek, gero ikusiko dugun bezala, arazoak planteatzen ditu kultura nortasun emale gisa erabiltzeko. Hori da ideietako bat. Bigarren ideia bat, hor azpisistema ezberdina daude, baina azpisistema guztiak ez dira berdinak eta ez daukate pisu berbera kulturaren barruan. Eta hor, hizkuntzak adibidez duen pisua oso handia da. Esan nahi dut, hizkuntza azpisistema bada adierazteko erabiltzen duguna, ez da adierazteko erabiltzen dugun sistema bakarra, baina bai, garrantzitsuena, eta hizkuntzak zeharkatzen ditu gainerako azpisistema ia guztiak. Batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago. Adibidez, hizkuntzak behar bada gutxi afektatzen du janzteko sistema, edo gutxi ikutzen du gastronomia sistema, asko ikutzen du ordea ezagutza sistema, lan egiteko erak, antolamendu soziala, eta abar. Janzkera sistemak, nahiz eta kultur sistema bat izan, kultura baten barruan dagoena, dauzkan mugak, hau da, erabiltzen dugunerako eta hortik kanpora ez. Janzkeraren bitartez adierazi aldugu formaltasuna, adierazi aldugu generoa, adierazi aldugu beste ez dakitzen, baina hortik kanpora bat ere ez. Hizkuntzaren bitartez adierazten dugu askozaz gehiago, zalantzarik gabe. Orduan, honekin esan nahi duana da, nahiz eta sistema ezberdinak izan kulturaren baitan, sistema batzuk direla oso garrantzitsuak eta beste batzuk garrantzitsuak izan arren, ez daukate horren besteko presentziarik. Sarritan eztabaidatzen da, niri behintzat egokitu zait olako eztabaidetan egotea, hizkuntza eta kulturaren arteko eztabaida horretan, zer da hizkuntza, zer da kultura, zer da euskal kultura, zer ez da euskal kultura, eta orduan planteatzen duzunean, eske niretzat hizkuntza kulturaren barnean funtseskoa da. Orduan esaten dizute, bai, eta orduan Oteizaren artean, Oteizaren eskulturetan, Oteizaren margoetan, hizkuntzarik agertzen ez bada, hori ez da euskal kultura, ez dagolako euskeraz eginda. Sorozabalen musikan euskara ez da agertzen, beraz hori ez da euskal kultura, edo zer. Eta eztabaida hori planteatzen dizut. Eta orduan, berriz ere itzultzen naiz hasierara, kulturatzat zer hartzen dugun hori da kontua. Kultura parekatzen badugu artearekin, eta soilik artearekin, ados egia da, hizkuntzak duen presentzia mugatua dela. Arte plastikoetan kulturak, edo hizkuntzak presentzia badu, txikia, ados egia da. Baina kultura baldin bada bizimodu osoa, edo kultura baldin bada ez ja bizimodu osoa, baizik. Esaterako, kulturaren euskal planean agertzen diren arlo guztiek osatzen badute kultura, hizkuntzak zeharkatzen ditu arlo gehienak. Hizkuntza oso presente dago, behar bada arte plastikoetan gutxi, baina hizkuntza oso presente dago antzerkian. Guztiz presente noski dago literaturan, oso presente dago kulturaren industria guztian, alegia komunikabideetan, publizitatean, softwarean, eta abar. Orduan, kultura zentzu zabalago horretan hartzen badugu, argi dago hizkuntzak kulturaren azpisistema ia guztiak zeharkatzen dituela. Horregatik, hizkuntzak du horren besteko garrantzia kultura baten barruan. Ez da beste sistema bat, eta ez da besteekin parekagarria. Askozaz ere zabalagoa da, eta askozaz ere oinarrizkoagoa. Hau laburtu nahirik edo, orain arte zer esan dudan. Kultura niretzat sistema adierazlea da. Kultura era berean sistema badela esaten dut, baina zehazkiago esateko azpi sistemen sistema bada. Esan nahi dut, kultura sistemaren barruan azpi sistema ezberdinak agertzen dira. Azpi sistema guztiek ez dute presentzia bera. Azpi sistema guztiek ez dute presentzia bera. Beste modu batean esateko. Euskal kulturak galdu lezake galdua du. Honezkero, janzkera sistema propioa edo oso galdua du. Gure janzkera bereizgarria, gizonen kasuan txapela eta emakumezkoen kasuan zapia eta maosko prakak eta kaikua eta zaizer dakizer, oso galdua daukagu eguneroko bizimoduan. Baina horrek euskal kulturarentzat suposatzen duen galera hau da. Hizkuntza galdu eskero galera hau da. Orduan, azpisistema guztiek ez dute pisu bera. Eta berdin esan genezake arteaz eta berdin esan genezake beste azpisistema askori buruz. Bakoitza du bere garrantzia, dana garrantzitsu, baina bakoitzak berea. Hizkuntza garrantzitsuena. Hor, zalantzarik nik ez dut. Eta azkenik aipatu dan beste ideia bat, joera zentripetoak daude kulturetan, hau da, homogeneotasun baten bila abiatzen dira kulturak, baina gaur egun, 21. mende honetan, hori oso problematiko bilakatu da. Oso problematiko. Hau da, joera horiei eustea oso zaila da.
Oso zaila. Bueno, onaino kulturaz. Goazen orain nortasunetara. Nik uste dut nortasuna eta kultura bereiztu beharra dagoela. Eta esaten dut hau sarritan nahaztu egiten direlako. Sarritan batez ere diskurso politikoetan eta askotan entzuten dugu gure nortasuna defendatu behar dugu, eta orduan hasten dira kultur sistemak defenditzeko neurriak proposatzen. Nik uste dut, hor, nortasuna barik kultura aipatu behar zutela. Orduan, nortasuna zer da? Nortasuna da pertzepzio bat, nortasuna da nork bere buruari buruz eta bere erreferentzia taldeari buruz eta bestei buruz egiten duen definizio bat. Zentzu horretan, definizio baten neurrian kulturaren barnean dago. Kulturak esaten digu zer den zuhaitza eta zer den landarea, eta kulturak esaten digu zer den euskalduna, zer den erdalduna. Hori definizio kulturala da. Beraz, printzipioz nortasuna dago kulturaren barnean. Oso garrantzitsua da, baina kulturaren definizioa da. Zentzu horretan, maila ezberdinetan daude kultura eta nortasuna. Eta nik uste dut, bereiztu beharra dagoela. Areago, nortasuna sarritan kulturan oinarritzen da, baina ez beti. Talde nortasuna ari naiz, ez nortasun personalaz, talde nortasuna sarritan kulturan oinarritzen da, baina ez beti. Beste alde batetik, talde nortasun sendo batek eragina du kulturan baita. Lehen nazionalismoaren kasua aipatu dut. Talde nortasuna eraikitzen da, nazio nortasuna eraikitzen da Euskal Herrian, eta horrek eragina du kulturan. Definitzen badugu euskal kultura zer den, eta euskal kultura zer ez den, orduan garatuko dugu euskal kulturatzat duguna eta bestea ez. Orduan horrek eragina du kulturan baita. Baina gaur egun oso bide ezberdinetatik doazela iruditzen zain neurri batean. Kultura eta nortasuna ezberdinak direla ikusteko, adibide bi jarriko dizkizuet. Kasu batzuetan gerta daiteke kultura bera dutenak nortasun ezberdinak izatea. Eta adibide historiko bat ipiniko dizuet, karlistak eta liberalak. Karlistak eta liberalak Euskal Herrian zenbait kasutan ez beti, baina zenbait kasutan kultura osori konpartitzen zuten. Hizkuntza, tradizioa, bizimodua eta abar. Baina nortasuna oso ezberdina zuten eta elkar hiltzen zuten. Beraz, hor nortasuna ezberdina zen eta kultura berdina. Beste adibide bat Euskal Herrikoa baita. Kultura ezberdinak nortasun bera. Hor dauzkagu, adibide bi, Txiki eta Otaegi. Juan Paredes Manot eta Angel Otaegi. Kultura oso ezberdina zuten, jatorri oso ezberdinak. Bata Extremaduratik etorria, Extremadurako kulturan hasia. Bestea Nuarben hasia, beste esia. Beste kultura batean guztiz ezberdina, baina nortasuna konpartitzen zuten. Guztiz, nortasuna konpartitzen zuten eta horri izan zen euren destinoa. Orduan, honek zer erakusten digu? Honek erakusten digu batetik kultura eta nortasuna ez doazela beti bat, eta honek erakusten digu baita nortasuna batzuetan kulturan oinarritzen dela, baina beste batzuetan ez. Bi adibide hauetan nortasunaz ari naizenean, ari naiz nortasun politikoaz, nortasun kulturalaz, baino gehiago. Baina, historiaren une bakoitzean da, testuinguru bakoitzean, nortasun politikoak izan dezake izugarrizko indarra, beste batzuetan nortasun kulturalak edo bestelako nortasunak. Beraz, nortasuna eta kultura ez doaz beti batera eta bereiztu beharra dago. Eta iruditzen zait garrantzitsua, bereizketa hau gaur egun bizigaren garaian fenomenoa haren nabarmenagoa iruditzen zaidalako. Horre daukazue, ezaguna izango duzuen autore baten liburuaren azala, Manuel Castells da autorea. Manuel Castells, jakingo duzuenez, globalizazioa maila teorikoan eta empirikoan baita, gehien aztertu duen autoretako bada, mundu mailan oso ezaguna, eta ez da kausalitatea globalizazioari buruz, duela urte batzuk atera zuen trilogiaren baitan, bigarren liburuaren izenburua izatea, nortasunaren indarra. Nortasunaren indarra. Bueno, liburu honetan Manuel Castellsek planteatzen duen tesia oso modu laburrean eta traketxean, segurazki esan da, honakoa da. Gaur egungo mundu globalizatuan, kulturak eta beste zenbait nortasun emale ari dira estandarizatzen, ari dira berdintzen, lehen esan dut, oso zaila dela kultura bakoitzarentzat bere bereizgarritasunari eustea, ari dira berdintzen, baina nortasunak pilpilean ari dira.
Hau da, nortasunak ez dira desagertzen ari, inondik inora ere ez. Igual kultura galtzen ari dira, baina nortasunak ez. Nortasunak ari dira eraldatzen, bai, guztiz, baina desagertzen ari inondik inora ez. Eta horretarako zenbait adibide lantzen ditu da zenbait kasu aztertzen ditu. Eta honen azpian dagoena, esaten du Kastelsek eta esaten dute beste autore batzuek, honen azpian dagoena da, hain zuzen ere globalizazioak dakartzan ziurgabetasunen aurrean, nolabaiteko babesa bilatu beharra. Hau da, globalizazioaren fenomenoetako bat da pertsonek galtzen dugula errealitatearen kontrolaren sensazioa. Lehen bagenekien errealitatea kontrolatzea gugandiko zugurrun zegoela, baina kokatzen genuen nonbait kontrol hori. Neurri handi batean kokatzen genuen nazio-estatuan. Nazio-estatua zen gure beharrak ase behar zituena, gure ekonomia konpondu behar zuena, gure osasun sistema eratu behar zuena, eta bar, eta bar, eta bar. Gaur egun globalizazioaren fenomenoetako bat da nazio-estatuak galdu duela ahalmen hori. Eta orduan, nazio-estatuari eskatzen diogunean egizazu hau ekonomian osasunan ezagizez, ez dago nire esku. Ez dago nire esku, dago Europaren esku, multinazionalen esku edo espekulatzaileen esku. Hau da, kontrol hori galdu egiten dugu. Ez dakigu non dagoen boteregunea. Lehen Madril zan boteregunea. Gaur egun, inok ezak non dagoen boterea. Madrilen botere badago, haundia, baina askoz haundiagoa daude munduan zehar inon kokatu gabeak. Non baitor, sarean, baina horiek esaten baute, hau egiten baute, munduko ekonomia do alde batea bestera. Eta inok ezakin nork egin duen hori, hor dago nun bait. Zan nahi dut, sensazio hori areagotu egiten zaigu. Eta horrekin batera beste ziurgabetasun asko ere areagotze zaizkigu. Hau da, iritsi gara, garapenaren momentu honetan, iritsi gara puntu ikaragarri, eta ikara esaten dut bere zentzu osoan, ikaragarri batera. Hau da, kapasa gara jadanik munduko bizitza guztia desagertarazteko. Teknikoki lortu dugu ahalmen hori. Kapasa gara munduan dagoen bizitza guztia desagertarazteko. Puntu horretaraino iritsi gara. Falta segun bakarra da, erabakimena hori egiteko. Benga, guazen mundua desagertzera. Hori da falta seguna, baina teknikoki lortu dugu, eta horri bilura ematen du. Kapasa gara, ingenieritza genetikoari esker, kapasa gara gaur egun bizia sortzeko. Hartu zelula batzuk eta hortik ereiki pertsona bat. Hori teknikoki, oso modu traketxan esan da berriz ere, kapasa gara. Orain arte jainkoarena zen ahalmena, orain gurea da. Kapasa gara, horrek ere ziurgabetasuna sortzen du, eta beste gauza asko. Horren aurrean, esaten dute Kastelsek eta globalizazioaren teorikoek, horren aurrean pertsona izutu egiten da, ikaratu egiten da, eta egiten du, babesa bilatu. Eta nok emango dio babesa? Taldeak ematen dio babesa. Zein da talde hori? Nazio-estatua ez da horren indartsu babes hori emateko, jadanik eskaitu babesten. Eta orduan beste nortasun batzu bilatzen ditugu. Eta orduan komunitarismorako joeraz hitz egiten du Kastelsek, alegia guazen nortasun kolektiboa emango digun horren bila. Eta orduan horrek dakar nortasun kolektiboen indarra gaur egun, hortik da bere liburuaren izenburua. Eta orduan nortasunen garapena eta nortasunen indarra da globalizazioari ematen diogun erantzun bat. Ordan, kulturak behar bada berdintzen ari dira, estandarizatzen ari dira, estatu nazioak, ez dut esango desagertzen ari direnik, ez direlako desagertzen ari, baina eraldatzen ari dira, baina nortasunak izugarrizko indarra daukate, eta gaur egun munduan dauden gatazka askotan nortasuna funtsezko elementua da. Bueno, guazen, harinaren ikustera nortasunak nola birsortzen diren. Bueno, talde nortasunaz ari garenean, kontuan hartu behar dugu oroar, nortasuna ematen diguten taldeak bi motatakoak izan daitezkela. Batzu dira talde txikiak, eta talde txiki horietan elkar ezagutzen dugu. Jendearekin aurrez aurreko harremana daukagu. Kuadrilla esaterako, kuadrillako kideak ezagutzen ditugu, elkar ezagutzen dugu, eta harremana aurrez aurrekoa da, horrek eman aldigu nortasun bat. Beste talde batzuetan ordea, oso talde handia direlako, gainerakoak ez ditugu ezagutzen ditugu gutxi batzuk. Ni euskalduna sentitzen naiz. Badakite euskaldunak munduan garela, 600.000 mila, izen bat. Nik ez ditu danak ezagutzen, gutxi batzu baino ez ditut ezagutzen, baina guztiekin identifikatzen naiz. Tardan galdera oso simplea da, nola identifikatzen zara bater ezagutzen duzun pertsona batekin? Identifikatzen naiz ikurren bitartez. Ikurren bitartez, hau da, ni euskalduna naiz, alegia euskara daukat. Zu ez zaitut ezagutzen, baina euskara daukazu.
Ni euskararekin identifikatzen nahi zenez, eta zuk ere identifikazio bera egiten dugunez, ikurraren bitartez, kasu honetan hizkuntzaren bitartez zurekin identifikatzen naiz. Eta orduan, talde nortasun hoietan, alegia talde handiko nortasunetan edo bitartekotutako, oso modu pedantean esan da, bitartekotutako harremanetan oinarritzen diren edo ehuntzen diren taldeetan ikurrak funtsezkoak dira. Ikurri gabe ez da talde nortasunik garatzen, baldin eta taldea handia bada. Eta gure talde nortasun handiak, talde handietakoak izaten dira. Ni kuadrilla bateko kide sentitzen naiz, baina bereziki sentitzen naiz euskalduna, euskal herritarra, langilea edo hau da, talde handietako kide sentitzen naiz. Orduan, talde nortasunak eraiki normalean oinarri objektibo batzuen gainean eraikitzen dira. Hau da, ni nekez sentitu naiteke txinarra baldin eta txinatik ezer ez badaukat. Ez badaukat hizkuntzarik, ez badaukat jatorririk, ez badaukat bizi lekurik, ez badaukat ezer. Beti egongo da oinarri objektibo bat, baina oinarri objektiboietako batzuk bihurtu beharra dago ikur nortasuna eraiki ahal izateko. Ni ikurrarekin identifikatuko naiz, zuek ikurrarekin identifikatuko zarete, beraz danok identifikatuko gara elkarrekin. Danok gara talde bereko kide. Ikurra konpartitzen dugulako. Orduan, ikurren garrantzia, hau aurrera ere azpimarratuko dut, oso handia da. Bueno, zer ari da talde nortasunekin gaur egun. Lehen esan dut, talde nortasunean talde nortasunak pilpilean daudela munduan, eta Euskal Herrian zer esanik ez. Talde nortasunen oinarri nagusiak, azkenengo mendeetan eta gure testuinguruan izan dira hor dauzkasuna, kultura, nazio estatua, erlijioa edo geografia. Kultura, Euskal Herriaren kasuan, zelan Euskal Herria estan bizi irla batean, zelan Euskal Herriak konpartitzen duen erlijioa bere auzokoekin, zelan Euskal Herriak ez duen lortu nazio estaturik, orduan Euskal Herria beriztu duen ez da izan ez erlijioa, ez geografia, ez nazio estatua, kultura bai, kultura beriztu du. Beste toki batzuetan beste faktore batek eman dien nortasun handiena. Irlandaren kasuan, historia badago, hizkuntza badago, erlijioa badago, baina geografia ere oso importantea da. Edo Britainiarren kasuan baita, eta abar, ez? Orduan, tokian toki eta unean une, faktore ezberdinek lagundu dute talde nortasunak eraikitzen. Gaur egun, hauetako asko ari dira ahultzen. Esaterako kultura, lehen esan dudanagatik, kulturak zailtasunak ditu gaur egun nortasuna emateko. Zergatik, kulturak jadanik ez daukatelako lehengo homogeneotasun hori, edo zaila daukatelako. Izan badute oraindik, baina zailtasunak erotu handiagoak. Nazio estatua ahultzen ari da nortasun emale gisa. Berriro diot, nortasun emale gisa. Nazio estatua hor dago. Eta itxura guztien arabera urtetarako daukagu oraindik. Onerako, txarrerako. Ez da ahultzen ari, baina nortasun emale gisa bai. Identifikazio hori, hau da, nazio estatuarekiko identifikazioa da ahultzen ari dena. Entuela, hamarkada batzuk horren indartsoa zena, gaur egun ari da ahultzen. Gaur egun gero eta jende gehiagoak esango dizu munduko herritar sentitzen dela, edo bere herriko sentitzen dela, eta ez bere nazioko, edo Europar sentitzen dela, eta abar, eta zer esanik ez, immigrazioaren mugimenduekin, horiek zer sentitzen dira. Edola urtebete lagun bat entzuten nion, kasu bat telebistan ikusitakoa. Abizen Euskalduneko kolombiar bat, Espainiako ejerzitoan soldadu, Libanon onuren agindupean. Zein da horren nortasuna? Muturreko kasu badirudi, baina igual ez da horren muturrekoa, eta dozi mutan adierazten du errealitate bat. Hau da, gaur egun nazio nortasuna estatuaren inguruan antolatzea zaildu eginda. Zentzurreta esaten du nazio estatua ahultzen ari dela nortasun emale gisa. Peseta galdu du Espainiako gobernuak, eta horrek ere galdu arazi dio nortasuna emateko aukera bat. Argentinan dauden pertsona asko, jatorri italiarrekoek nahi dute lortu Europako pasaportea. Eta ez da, Italiako pasaportea edo Espainiako pasaportea, ez Europakoa da pasaportea gaur egun. Eta abar, hau da, ari da nortasuna emateko indarra galtzen nazio estatua. Gainerakoetan mantentzen du. Honeago, txarrerako. Bueno, geografia ere galtzen ari da bere indarra nortasuna emateko, gaur egun interneten garaian geografia desegituratzen ari da. Egon badago, baina gure bizitzan duen eragina ezberdina da.
Erlijioa Europan galtzen ari da. Munduko beste toki batzuetan ordea gora doa nortasun emale gisa. Ekialdean, ekialdeko, ekialde ditzen dugun horretan. Adibidez, erlijioa herrialde musulmanetan bereziki zapalduen artean bilakatzen ari da nortasun emale garrantzitsuena. Lehen baino garrantzia handiagoa hartzen ari da, baina herrialde batzuetan gurean esaterako ez. Eta orduan, talde nortasunaren emale garrantzitsu izan diren zenbait iturri, zenbait oinarri objektibo ari dira ahultzen. Baina lehen esan bezala nortasunak ez dira ahultzen ari dira beste osagai batzuen bila. Gaur egun, esan dezakegu informazioaren jendartean ikurra nagusi bilakatu da. Gure informazioaren gizartea da. Eta jakina informazioaren gizartean ikurrekin lan egiten dugu. Adibide soil batzuk eta oso arin. Duela hilabete batzuk Mahomaren karikaturekin gertatutakoa, hori ez da kasualitatea. Azken batean modu hotzean, baina modu hotzean azertzeik ez dago, baina balego modu hotzean azertuta tontokeri bat izan da, karikatura batzuk baino ez. Baina ikur bezala horrek duen indarra ikaragarria handia da, eta horrek eragin ditu mugimenduak mundu osoan. Ez dakit nongo aldizkaritan karikatura batzuk agertu izanak. Zergatik oso ikur garrantzitsua delako. Herri oso baten edo munduko populazioaren zati handi baten ikurra delako. Ikur horrekin identifikatzen dira. Ikur hori ikutzen baduzu, ni ikutzen nauzu. Eta horren erantzun egingo dut. Hori gertatu da. Beste adibide bat, dorrebikiak. Zergatik eraso dorrebikiak? Zergatik eraso dorrebikiak beren esangura simbolikoagatik. Hori zer da, New Yorkeko eraikinik handiena, hobixe botako dut. Ikurra bota zen. Horrekin batera 3.000 pertsona, baina bereziki ikurra. Horrek erakusten du, horren ikurrak duen indarra. Beste kasu bat, futbol mundiala. Futbol txapelketa mundiala, igaz Alemanian egin zana. Nazio estatua, esan du lehen nazio estatua, ari da indarra galtzen nortasun emale gisa. Baina nazio nortasuna emateko gaur egun futbol selekzioek jokatzen duten papera ikaragarri handia da. Esango nuke gaur egun futbol selekzioek iaia nazio estatuak baino indarra handiagoa dutela nazio nortasuna ezartzeko edo zabaltzeko. Horregatik du esaitek taldeak igualez, baina bere helburuak horregatik du hain bide luzea egiteko. Ez digute utziko euskal selekziorik osatzen horren errez. Zergatik horrek nortasun emale gisa duen indarra oso handia delako. Eta horretaz ohartuta gaudegu, baina beste asko ere bai. Gaur egun, Alemaniaren alde gehiago egin zuen futbol txapelketak estatuak bera baino, eta berdin Espainiaren alde, Italiaren alde, eta bar. Zergatik ikurren garaian bizi garelako. Orduan hemendik ondorio bat ateratzen dugu. Nortasun egarri denak ikurre behar ditu. Eta gaur egun, lehen esan duan moduan, globalizazio garaian, denok gara nortasun egarri. Denok behar dugu nortasuna. Gora begiratu eta unibertsoaren erdian gure burua ikusten dugunean, esate dugu zer naiz, nor naiz, norekin nago eta zer egiten dute hemen. Eta orduan, bagoaz taldearen bila. Orduan, ikurra behar ditugu. Hau ez da berria. Adibide batzuk. Duela eunda mairu urte okerrezpanago, Aranatarra nahiek asmatu zuten ikurrina. Galdera simple bat, zer izango litzateke gaur egun Euskal Herria, duela eunda mairu urte, Aranatar anaiek ikurrina asmatu izan espalute. Zer izango ginateke? Gu, anaia haiek ikurrina asmatu izan espalute. Biztan da, momentu hartan ikurra behar zela, eta ikur horrekin identifikazio handia egonda dago eta horrek gauza asko eragin ditu. Beraz, ez da berria, ikurren beharrez berria, beti existitzen da. Guazen atzerago. Ez dakidak zuen historia, baina Espainiako bandera da, esaten dute dela munduko, eta ez da txistea, serio esaten dut, zientifikoki asmatutako bandera bakarra. Kontua da 1785an, Carlos Hirugarren erregeak, esan zuen, itxasoan zebiltzan itxasoen artean itxasontzien artean Europako gerra itxasontziek denek zeukatela antzeko pabelloia. Denek zeukatela bandera zuria eta gero erdian armarri bat. Eta urrunetik
erratu egiten ziren. Eta orduan, ez zien kainoen azoka behar bada lagunen aurka. Eta orduan, behar zuten bandera bat gainerakoetatik ondo bereizteko. Lagunak ezagutzeko eta etxaiak ezagutzeko baita. Eta orduan, egin zuen lehiaketa publiko bat. Eskatu zituen proiektuak bandera bat asmatzeko itsasoan ondo bereiztuko zena. Eta 12 proiektu aurkeztu zizkioten eta hauze aukeratu zuen zeratik deigarriena zelako. Gorria eta horia oso ondo bereizten ziren. Eta orduan, ura hartu zuen lehenengo armadako banderatzat eta gero Espainiako banderatzat. Eta orduan, arek oso, Carlos Hirugarrenak oso ondo ikusi zuen. Behar dugu ikur bat ondo bereiztuak izateko itsasoan. Besteak bereizteko, besteek bereiztu gaitzaten eta gure artean elkar ezagutzeko. Horretako dira ikurrak. Besteek ikus gaitzaten eta gu besteak ikusteko. Eta orduan horrela sortu zuen bandera zientifiko hau. Eta geroztik, hau da daukaguna. Horregatik esaten nuen ez dela txistea. Gaur egun, lehen ikurrinaren kasua ipini dut. Zer, izango litzateke Euskal Herria, duela 13 urte ikurrina asmatu izan espalitz. Galdera hauze da, zer izango da Euskal Herria? Hurrengo hamarkadetan .eus domeinua ezartzen ez badugu. Ez gara existituko 6. kontinente horretan, alegia interneten. Ez gara ezer izango, ez badukagu domeinu propiorik. Ikurrina behar genuen bezala, domeinu ere behar dugu. Hau da, beste ikur bat, kasu honetan ez itsasoan nabigatzeko, Espainiako bandera bezala, baizik interneten nabigatzeko, baina nabigatzeko azken batean. Orduan, ikurrak behar ditugu gure talde nortasuna adierazteko. Bueno, orain artekoaren laburpen bat. Nortasuna eraikitzeko behar ditugu ikurrak, eta nik hortxe kokatzen dut hizkuntzaren garrantzia. Batetik lehen esan dut hizkuntza kulturaren barnean leku zentrala duela. Baina nortasun emale gisa ere ahalmen handiak ditu. Batetik kanpora zein barnera begira funtzionatzen du, alegia besteek ezagutu gaitzaten eta guk gureak, gutarrak ezagutzeko ikurra da. Euskaraz egiten du, beraz nire taldekoa da. Eta banoa beste nonbaitera euskaraz egiten du eta badakiten ni euskalduna naizela. Bestetik hizkuntzak taldea zedarritzen du, taldea definitzen du, taldea mugatzen du, komunitatea egituratzen du. Euskara konpartitzen dugun artean hitz egiten dugu, elkarren berri izaten dugu, gure proposamena planteatzen ditugu, gure hitzaldiak entzuten, ekarpenak egiten, eta komunitatea osatzen da, komunikazio eremu bat sortzen du hizkuntzak. Bestetik kultura bat garraiatzen du. Kultura bat garraiatzen du, zentzu horretan ez da edozein ikur. Ikurrinak asko adierazten du, baina ikurrinak garraiatzen duen kultura oso txikia da. Hizkuntza garraiatzen duenarekin alderatuta apenas ez bez. Hizkuntzako ordea kultura oso bat garraiatzen du, mundua ikusteko modu bat. Eta orduan oso pisu handikoa da. Edapen handikoa da, hau da, oso ikusgarria da. Oso ikusgarria da. Hizkuntza agertzen da eguneroko jardueran, hizkuntza agertzen da idatzian, hizkuntza agertzen da telebistan, hizkuntza agertzen da berehala ikusten da. Ahoa zabaldu eta berehala ikusten duzu. Erlijioa ere izan daiteke beste bat, baina erlijioa adibidez pertsona bat ezagutzen duzunean lehenengo kolpean ez bada jaskeragatik, eta hori erlijio batzuekin bakarrik gertatzen da, jaskeragatik ez badazuk ez dakizu pertsona hori ze erlijiokoa den. Hizkuntzak ordea berehala esate dizu ze hizkuntzakoa den. Ahoa zabaldu eta ordantxe konturatzen zara. Eta gero hizkuntzak beste ikur batzuk ez bezala, hizkuntzak behin txertatuta oso intimo bilakatzen da. Hizkuntza hartzen baduzu nortasun emale gisa, zure nortasun emale gisa, ez tresna funtzional bezala, nik ingeles ez badakit, baina ingelesak ez dit nortasunik ematen. Hizkuntzak euskarak bai ordea, nortasun handia ematen dit, behin txertatuta oso intimoa da. Beste ikur batzuk ez ordea. Ni izan naiteke 16 urterekin punkia, eta punkien ikurrak ipintzen ditut ezagutua izateko eta abar, baina 18-19 urtekin aldatu egiten dut eta bilakatzen naiz pijo. Eta orduan beste ikur batzuk hartzen ditut. Nere bizitzan pasatu da hori, aldi baterako pasatu da eta joan egin da. Hizkuntza behin txertatuta oso intimo da, oso barruan geratzen da, eta txikitatik edan baduzu, zer esanik ez. Orduan ikur bezala ere altsuagoa da, beste ikur asko baino. Naizta asko izan litezke. Bueno, 11 eta 4 dira. Adibide bat jarri nahi dizuet, oso harin pasatuko naiz adibidetik, zeren gero nahi nuke Jesus tartetxo bat utzi.
duela zenbait urte lan bat egin nuen, hizkuntzaren inguruan, hizkuntza, kultura, herri kultura, eta bar, nire kezka zen. Euskal Herrian, jadanik ez dago euskal kultura ditzen dugun hori soilik, Euskal Herrian badaukagu kultura bat tradiziotik datorrena, hizkuntza bati lotua dena eta bar, baina beste kultur, sektore, mugimendu, faktore asko eta abar daukagu, ze harreman sortzen da euren artean. Hori izan zen ere kezkat hartu nuen adibide bat, eta adibidea izan zen euskal kantagintzaren arloa. Euskal musikagintzaren arloa, musikagintza popularra, 60-tik 70 bitarte. 3 hamarkada horietan. Zergatik musikagintza, oso eremu argigarria iruditzen zitzaidalako, kulturaren arloetako bat, baino ez da. Urte horietan, euskal musikagintza popularrean 2 mugimendu nagusi daude. Euskal kantagintza berria deitu izan zena, 60-tik 80 bitarte, eta rock mugimendua, 80-tik 92 bitarte. 92an etzan amaitu rock mugimendua, bezik nire ikerketa. Hor zehazten dut, esan nahi dut. Hortik aurrerako aia, gehiago gutxiago jarraitu du, baina ez dut ikertu, beraz, ezin dut maila berean hitzekin. Hori argituta. Zer daukagu? Euskal kantagintza berriaren sorrera. Historia ezagutzen duzue, enoa errepikatzera, baina ideia batzuk hartu nahi ditut. Batetik, Euskal kantagintzaren sorreran eragina handia izan zuen garai hartako, testuinguru hartako ideologiak. Ideologia, oroar nolabait esateko modu laburrean, aurrerakoia. Europa osoan eta herrialde aberatsetan emakumeen eskubideen aldeko eta berdintasunaren aldeko eta feminismoaren garaia da, kolonialismoaren aurkakoa, deskolonizazio prozesua daude, langileen mugimendua pilpilean dago, eta abar. Badago ideologia oso bat eta horrek isla zuzena izan zuen euskal kantagintza berrian. Bestetik musikaren arloan joera berriak zeuden, berriz ere gure testuinguru kulturalean, ezta? Kantautoren garaia zen, Joan Baez, Atahualpa Yupanqui, Bob Dylan, eta horrek ere izan zuen eraginik. Baina berezik euskal kantagintza berria sortzen da bertako mugimendu bati lotua, alegia nazio eta kultur pizkunde mugimenduari lotua. 50ko hamarkadatik aurrera garatzen hasten dana eta arlo ezberdinetan islatzen dana. Politikan bezala, gastronomian, sukaldaritza berria, artean, Oteitza eta Gaur taldea eta abar, literaturan, argitalgintzan, denetan, euskal musikagintzan ere hor sortzen da kantagintza berria. Orduan, nolabait esateko berezik euskal kantagintza berria da oinarri etnikoari, matrize etnikoari lotutako mugimendu bat. Naiz eta beste gauza askotatik ere edaten duen bai estetikan, bai edukietan, eta hortik sortzen da euskal kantagintza berria. 60ko, 70ko hamarkadetan zehar eta giro sozial politikoan txertatuta, euskal kantagintza berria herri mugimenduarekin, eta hemen herri mugimendua oso zentzu zabalean hartzen dut, herri mugimenduarekin harreman dialektikoan dago, etengabe, eta hortik bilakatzen da, 70ko hamarkadaren amaierarako, euskal kantagintza bilakatzen da Euskal Herriaren asmo askatzaileen adierazle. Gogoratzea nahikoa da, garai hartako festibalak ziren. Festival haietan aldarrikatzen zen mundu perfektua, Euskal Herri perfektua. Izan behar genuen ez ja independienteak. Independienteak, sozialistak, emakumeak eta gizonak dana berdin, erabateko justizia, eta hori islatzen zen kantetan, islatzen zen pankartetan, islatzen zen toki guztietan. Eta Euskal kantagintza berriak lortu zuen, hamarkada horietan horren katalizatzaile izatea musikaren arloan. Beste arlo batzuetan, beste batzuek lortu zuten bezala. Dena euskeraz. Eta nire kasua da, nik garai hartan euskara ikasten ari nintzen. Euskaraz jakinez, baina kanta guztiak goitik bera, denak euskeraz. Eta nire kasua bezala, askoren kasua. Hau da, hor euskarak lortu zuen berea etzen eremu batean sartzea eta hegemoniko izatea. Oso importantea. Hor euskarak eta euskal kulturak lortu zuten ikur bilakatzea, zerbaiten ikur, eta zerbait hori izan lehen esan duen Euskal Herria perfektua. Iraultza sozialista eta nazionala eta guztiak egingo zituena. Eta hor zertatu zen, eta horrek eman zion euskal kulturari oroar eta euskarari indar handia. Gero etorri zen frustrazioa, etorri zen decepzioa, etorri zen krisialdi ekonomikoa, etorri zen desastrea. Eta hor sortzen da beste mugimendu bat, eta da rock mugimendua.
Rock mugimenduan ondik sortzen da, politikaren arloan herri mugimenduaren haustura gertatzen da, hau da, ordura arte herri mugimendu handi bat egon da, eta mugimendu hori hautsi egin da. Batzuk sistema berrian integratu dira, beste batzuk kanpoan gelditu dira. Baina edozein modutan mugimendua hautsi egin da, politikan. Maila sozial-ekonomikoan, ekonomia krisia oso handia da, 80ko hamarkadan. Eta orduan, hor sortzen da, ideia hori gero punkiek gain ondo landu zutena, ez dago etorkizunik. Ez dago etorkizunik, amaitsu da. Eta musikagintzaren joera berriak ere hor daude. Eta horrek ere eragina dute estiloan musikaren rock mugimenduaren sorrean. Hortik sortzen da rock mugimendua, eta bereziki Euskal Herrian sortu zen rock mugimenduan punk mugimendua izan zen nagusi. Ardatza, hegemonia, izan zen punka, ez beste rock estilo batzuk, punka izan zen nagusi. Eta aldaketa oso nabarmena da, pasatzen gara 60 zoriontsu haietatik, pasatzen gara etxipenera, 80ko iluntasunera. Eta izenetan ere ikusten da oskorria, eguraldi ona iragartzen duen zeru gorri polit hori, hortik pasatzen gara Saramara. Pasatzen gara eskorbutora. Hau da, aldaketa ikaragarria da. Pasatzen gara irrintzia entzuten da eta hori kantatzetik, pasatzen gara kantatzera, ez dago ezer, a la mierda el País Vasco kantatzen zuen eskorbutok. Hau da, aldaketa ikaragarri handia da. Haustura erabatekoa eta maila ezberdinetan agertzen da. Egon zen haustura hori saiesteko saiorik, baina porrot egin zuten. Gogoratzen dut Muskari aldizkarian, garai hartako Muskari aldizkarian, ale bat oso kuriosoa da. Ale batean agertzen da orrialde batean Aita Donostiari buruzko artikulu bat, orrialde osokoa. Eta bi orrialde aurrerago eskorbut hori buruzko beste bat. Dana aldizkari berean. Zer batzen zituen, danak euskal musikagintzaren barruan kokatu nahiak, baina arre porrot egin zuen. Porrot egin zuen saioak, eta handik gutxiraia, etena erabateko izan zen. Zarama taldea egin zen Eibarrera, Festival de la Canción Vasca. Egin zen, ara jotzera. Eta ia bota egin zituzten. Esan zieten ura etzala haientzako lekua. Festival de la Canción Vasca eta euskeraz kantatzen zuten, Zaramak. Etzan lekua, ura zen musika imperialista. Arek ez eukan zer ikusirik ordura arteko musikarekin, nahiz euskara ez izan. Orduan, etena ikaragarri handia da. Tradizioarekin hausten da, ez da musika makarrik. Tradizioarekin ere hautsi egiten da. Gaztelera nagusitzen da. Hor, nonbait daukate, mapa batean, hor dauzkazu zutabe batean Euskal Kantagintza Berriaren protagonista nagusiak eta euren jatorri geografikoa eta bestean rockaren lehenengo taldeen jatorria. Ikusten duzuenez, anitzagoa eta asko euskararen mugetatik kanpo dagoena, Iruñean, Agurainen, Gasteizen, Ibarrezkerrean. Hor sortzen dira talde nagusiak rip eta jotagie kenduta. Orduan, etena oso handia da. Eta orduan, rock mugimenduaren matriza ez da etnikoa, ez da nolabait esateko euskal kulturatik, euskal kultura tradizionaletik edo berpizkunde horrekin zerikusia duen mugimendu bat ere ez. Da mugimendu soziala da, matrize sozial guztiz. Hau hasiera batean, eten horren ostean, hasten da elkartrukea, hau da, batetik rock mugimendua hor dago barrikadaren alde batean, sistemaren kontra, eta barrikadaren alde horretan topo egiten du sistemaren kontra, beste arrazoi batzuengatik dagoen beste kultur sistema batekin. Eta hori da, euskal kulturaren sistema, edo euskal kulturaren eragile batzuk, igual, gehiegi handitu gabe kontzeptua. Eta topo egiten dute, eta zen dira elkartrukeak. Eta elkartruke horietatik badoa zerbait berria sortzen. Badoa rock mugimendua, badoa euskal kulturatik elementuak barneratzen. Eta hau ikusten da esaterako diskagintzaren hizkuntzan. Rock mugimendua, lehen esan duan bezala, etena izan zen, kantagintza berria dana euskeraz egiten zen, rocka sortzen danean, hasieran gehiena gazteleraz egiten da. Hor dago, hizkuntzaren aldetik eten handiena. Baina, hamarkadan zehar, euskara badoa lekua hartzen. Eta azkenean, 80ko, 82ko, euskara hartu dio aurrea gaztelerari diskagintzan. Eta gero, joera areagotu egin zen. Azkenengo urtetakoa ez galdetu, ez baitu jarraitu. Baina, hamarkada horretan hori gertatu zen. Egon ziren aldaketa batzuk oso esanguratsuak, kortatutik negu gorriakera esaterako.
Nola, gaztelera sortzen den talde bat, Irunen, leku erdaldun samar batean, euskarara pasatzen da, hori izan zen erreferente bat. Eta hori bezala beste batzuk ere pasatu ziren euskarara. Ez bakarrik hizkuntza, hasten da integrazioa maila ezberdinetan, musika moldeetan. Horretek idazten zuen bezala, eska, erritmoa eta harina oso ondo eskontzen dira. Eta eskondu zituzten, da egin zuten ibilaldiaren aldeko kanta bat, oso polita gogoratzen dudana, ez dut kantatuko, ez dago dago astiri. Besteak, beste. Hasten da, eskontza hori egiten, hau da, harina eta eska. Erritmo berria, erritmo zarra. Musika tresnak sartzen dira, alboka sartzen da, bitxuzako tresna zarra sartzen da, gitarra elektrikoarekin batera, jendarteko presentzian ere txertatzen da, oso gauza polita izan zen nola talde, gazte talde, roka egiten zuten, punka egiten zutenek, egin zioten diska bat Mikel Laboari, Txeroki diska. Eta oso kuriosoa da, zeren talde rockeko taldeak ziren, hain zuzen ere Euskal Kantagintzaren sorreratik bertatik egon zen autore bati, Mikel Laboari. Hor, txertatu egiten dira biak. Zentzu sozialean, eta orduan, euskara badoa, mugimendu horretan sartzen, erreferentzialekua hartzen, eta momentu batean bilakatzen da erreferente gazteriaren zati garrantzitsu batentzat. Euskaldunak izan edo erdaldunak izan. Baina bilakatzen da erreferente. Gertatu da nolabait Euskal Kantagintza berriarekin gertatu zana maila murritzago batean gazteriaren arloan kasu honetan, baina gertatzen da antzeko zeozer. Hartzen du leku bat eta horren erreferente izanik indarra hartzen du eta txertatu egiten da. Eta Xabier Montoiaren, klaro, hau pertsonek egin dute, eta batzuei zorzaie aitorpena, Xabier Montoiaren esaldi bat daukaten idatzi eta garai hartakoa, punka nahi bat zuen, euskaraz behar zuen. Hau da, sistemaren aurkakoa nahi bat zuen, euskaraz behar zuen, euskaraz alako egituralki sistemaren aurkakoa. Bueno, honekin ja amaitzen noa, azken gogoeta batekin. Euskarak etorkizunik badu, nire ustez, nortasun emale gisa du etorkizuna. 21. mendean nortasunak eraldatzen ari dira, esan dut. Eraldatzen, baina ez urtzen, ez desagertzen. Nortasunak oso garrantzitsuak izan dira historian zehar, eta gaur egun ere hala dira. Aldatzen ari dira referenteak, baina nortasunak behar ditugu. Eta hor hizkuntzak nire ustez du ahalmen handia. Eta gauden tokian gaudelako, eta azken gogoeta honekin amaitu nahi nuke, gazteek inok baino gehiago behar dituzte ikurrak nortasuna ari delako eraikitzen. Gainerako ja nortasuna oso eraikita daukagu, nortasun personala nahiko eraikia daukagu, talde nortasunak ere nahiko finkatuta dauzkagu, baina gazteak orduan txeari dira nortasun bila eta probatuko dute lehen esan duen bezala, punkia, probatuko dute hau da beste, eta azkenean bat hartu arte. Nik uste dut, garaia dela nortasunak proposatzeko. Kontua da eta azken galdera da. Eta honekin bat nator lehen Iñakik egin duen azkeneko planteamenduarekin. Zerekin identifikatzen da euskara? Hau da, euskara proposatzen badugu nortasun ikur gisa, bale, baina zeren nortasun, zeren ikur, eta nik hor zalantza ditut. Zerekin identifikatuko dugu euskara. Eta Iñakik egin duen ekarpena oso musikar garbatuta neukan, baina nonbait kendu diote altaboza, ez zuten ezagutzen ere, Iñakik esaten zuen, euskara identifikatzen dute gazteek, baserriarekin, nekazariarekin, eskolarekin, agureekin, eta abar. Gaztelania identifikatzen dute islariarekin, familiarekin, aginlariarekin, eta abar. Orduan, nire ustez, hortze dago koska, zerekin identifikatu behar dugun euskara. Zer aurkitzen dute gaur egun gure gazteek ingelesean hain erakargarri izateko? Zeren ingelesa erakargarria baita gazteentzat. Behar bada eskola orduan ez, baina handik denbora batera konturatzen dira eta erakargarri bilakatzen zaie, eta behar bada ingelesa oso ondo ikasi ez dute ingo, baina hurbildu ingo dira ingelesara. Edo ingelesez idatzitako txapela eramango dituzte, eta bar, eta zer aurkitzen dute ingelesean euskarak ez daukana. Eta nik uste dut gogoetak hortik jo beharko lukela. Hori da.